the legend of the phoenix. Da bidegorri bat, 8 kilometro inguru bero dako, Oñatitik San Prudentzio arteko tarte hori egiten dau. Neurri baten, lehengo garai bateko Basko Navarro deiketa zen trenbide horren saria aprobetxatu da, ahal izan den neurrizean. Gaur egun industria eremua dan gunetik pasaiten da. Landa eremutik bai, baserri ingurutatik eta bai, eta alde horretik da bidegorri oso interesantia, polita. Gaur egun posible da urrinen jota, eskerretara hartu ezkero arrasatera heldu, eta aldiz eskumatara hartu ezkero bergara aldera, helduko gineake, osintxu, plantxi zoa luzea dino. Ikusten biharrezkoa, oinezkoari eta bizikleta dunari lehentasun emutia eta aukerak eguneroko bizitzan garraio bide hori erabili ahal izateko, bai lanerako, bai aisialdirako eta bar, Eta alde horretatik lan asko egin ja, eta batez ere, esan bida, txirrinka taldiak, bizikleta foruak, akuilu lan oso importantea egin jau, eta azkenean lortu da. Eta Aldundiak bere lehentasuna zerrendatan mantendu dau, hori proiektu hori, garaitxarra dira, zaila dira, ekonomikoki danoak zela gauzen, ez? Baina, mantendu lehentasun hori, eta horri eskerrak gaur egun aurreko larunbatean inauguratu zen bidegorria. Suerte hori badako Oñatin, bertan dakun enpresetara bizikleta zeltzeko aukeria badau. Eta, edozein goizetan ikusi lehike, ia gero eta jente gehiago erabiltzen dauela izan bidegorria, edo ez, oin bidegorriakin ikusiko bidegorrian erabilera handiago gongo dela, baina lehen bidegorrik etza benean bai aurrek urtean eta ikuste zen jentea gero eta gehiago bizikletekin ebilela bai. Harrera ona, orokorrian nik uste dut, badauz proiektu danekin pasakin damoan herritarren parte bat nahiko eszeptikoak edo batzuk esango dabe, zetako merezi da horrek. Batzuk hola pentsauko daue, orokorrean nik uste dut ikusten dela gizarte inbertsioa dela, inbertsio sozial bat, danok erabili ahal izango dugun azpiegitura bat da. Nik uste dut alde horretatik ikusita, etorkizunean inbertitzea da hori, eta iraunkortasunean, eta hildo horretan ez. Eta orokorrean, harrera oso ona. Ikusi besteik ez dugu inaugurazio ekitaldira herritar asko hurbiluzean, Arrasatekoak, Oñatikoak, eta guk uste dugu, herria pozik dagoela honekin.